Kaixo, Eduardo Gabina naiz eta nire enpresa Yogurina Boroba Producciones deitzen da. Ba, Yogurina Boroba jaiotzen da bain dela 25 urte edo horrela. Hasi nintzen Las Felini taldean, beraiekin egon nintzen 20 urte edo, eta bueno, bat batean nik erabaki nun askoz gehi euskeraz egitea, umentzako gauzak bebai egitea, eta bai nabaritzen zala, ba, nire bidea ezberdina zala, beraien ideiarekin konparatuta. Ba, batean konturatu nintzen, ba, euskera aldetikan ezer gutxi zegoela nire munduan, drag queenen edo travestien munduan, eta nik betidanik euskara maite egin dut, eta orduan ba, bueno, erabaki nuen esan nuen, ba, hemendik aurrera euskeraz behintzat izan behar dut nire lana, zati batzuetan eta hortik ibili nintzen. Arrobia ikastolan, egin nuen ikastaro solarri bat, musika ikuskin zuen antolaketa ikastaroa. Eta egin nuen lasturreko jendearekin, eta batean, ba, bueno, niretzat izan zen oso polita, batean goteatzen zea, zegin behar dezun, nola dauden gauzak ikuskizun eta musika munduan, eta nire bidean nolakoa izan behar zen aurrera juteko. Oso gauza polita izan da, batean ba, sentipenak askatu abestia teatzea, umentzat egindako abestia, anistasuna eta maitasunari buruz. Zanien Mikel Inuni eta Bihotz Gorosperi egiteko abesti bat, haiek egin zuten sentipenak askatu, eta bueno, esperientzia, urte bateko esperientzia izan da, abestia, gero bertsioiak daude bebai, abestiarekin, anistasunari buruz hitz egiteko, bideoklipa oso polita da, Diman grabatutakoa eta Barakaldoko umeekin. Kutatu bihotzez, inoiz ez eskutatu, sentipenak askatu, zarenak kanporatu. Eta batean kontuatzen zea, ba, esperientzia zoragarria dela. Eta behar zala, alako zea pertsona bat edo, bueno, ni bezalako pertsonak eta askoz gehiago bebai, ba, hori, umeekin egotea eta alako mezuak zabaltzea. Ba, bebaiek italdiak egiten ari naiz, azken mola honetan gehien bat umentzat, Maria Urzelaizekin eta Idabeko jendearekin sortu genuen Meri Mari eta Lari ikuskizuna, umentzat, anistasunari buruz, euskeraz, eta bat batean izaten ari da oso esperientzia zoragarria eta polita. Osa, normalean, umentzako ikuskizun bat egiteko, ba, izan behar dira gauzak oso alaiak eta osa, mugimendu askorekin, baina lortzen dugu ipuinekin eta abestiekin, ba, umeak hor gelditza entzuten eta benetan oso harrera ona dagoela. Ba, eskertzeko momentua llegatu da, ba, bueno, adibidez, Arrobia ikastola, Xabi, Bea, jende guztia hemen lan egiten duna, zoragarria dela, eta beraiekin oso harreman estua eta polita esan dut. Bilbao ekintzan egin nuen nire lan proiektua, eta Mari Luz aipatu egin nahi dut, bueno, besteak bebai, bera zoragarria da, urratz bat, zuei esker bebai. Familia, lagunak eta fan guztiak. Beraiek gabe, ba, ez nintzateke lan egiten egongo, orduan ba, bueno, ezkertzeko momentua da eta esatea ba, mila ezker, eta zari honekin, diru honekin, gauza gehiago egingo jendeari maitasun eta anistasun mezua zabaltzeko.